Honek dauka izena slacklinea, eta ibiltzea belar gainean, normalian. Gaur ur gainean nahi izan dugu mendi Turranola datorren Tolosa, eta ayuntamentuak esan zigun ikusi zigun hau egiten, da komentatu zigun, así que gaur jendiai erakusteko saiatu dugu soka ibiltzen. Gaur hau izena da, waterline, kirola da slackline, eta hiltzea normalen esan duna. Lurren, parketan, hor saiatzea pixkaturetan, eta pixkanaka jendeak ikusiko nondik kirola praktikatzen, eta haber jende animatzea, eta guztoko erakusketa egiteko eta ikasteko. Zeke, txiko. Ai, que se va. En el estudio puedo andar. Gaur pixkat giroa lainotuta, baina ura ere bai pixkatotza, baina guztua ibiligia, eta gehien bat jendia, hainbeste jende behira, konzentrazio lan handia dau, da gila esan pixkate zailagoa egite du, baina hemen txega baina hemen gaude, eta gauza da eguna pasatzea, jendea disfrutatzea ere bai hau ikusten, pixkat ikusgarria, eta aber ondo pasatzen dute. Ez dela ikusten gora eta bera egitzea.